Getxon, kulturaren aldeko apustua egin ohi dugu eta saiatzen gara kultur jarduera bizia eta kalitatezkoa eskaintzen. Poz handia ematen digu ekimen honen parte izateak. Alde batetik, getxotarrek bultzatzen dutelako eta gure herriko artista askok parte hartzen dutelako. Eta bestetik nola ez helburu solidarioa duelako. Hori horrela, azaroaren 27an Dale Candela The Soundtrack ikuskizuna izango dugu Muxike Barrin. Izen bereko elkarte getxotarrak bultzatutako kontzertu honen bidez ikuskarazi nahi dira sendabiderik ez duen alboko esklerosi amiotrofikoa ela gaixotasun larri eta ezezaguna. Kontzertuan ela bistaratzeko eta horren aurkako borrokan laguntzeko Dale Candelak argitaratuko duen diskoa aurkeztu egingo da. Proiektuan estilo anitzetako euskal bandek parte hartuko dute eta emanaldian 12 talde izango ditugu agertokian eta diskoan bildutako hainbat abesti kantatuko dituzte. Dale Candelaren eta artista horien eskutik gaixotasunera hurbilduko gara musikaren bidez eta kontzerturako sarrerak erosita elaren aurkako borrokan ere lagunduko dugu, batez ere ikerketan. Udalarentzat oso pozgarria da laguntzea honelako proiektua gauzatzen. Dale Candela bezalako kolektiboek egiten duten ahalegin eta lan handia nabarmentzen dutelako eta gainera gure herriko kulturak duen potentziala erakusten duelako.